Eusko Jarraritza, kirurogeita ma urte bete ditu hori dela eta gobernu kontzeioak gernikako juntetzean egin du bere azteko isko Osatutako lehenengo Eusko Jarraritzaren oroitzapenean. Biera, Gernikako juntetzeko liburutegian izan da, Jose Antonio Agirre lendakariak burutu duen egin berria zen lehenengo gobernua ekitaldiaren leku berean. Gero batzararetoan oroitzapeneko ospakizuna eginda. Ara gomidotuak izan dira, besteak beste aurreneko gobernuen lendakariak, lehenengo eusko jarraritzaren kideen zenitartekoak, eusko Legebiltzarraren goren esko ordezkariak eta bizkaiko lurralde historikoko agintariak. Gaur gu bere ondorengoak gara, euren ondarea izan da gure oraingo autogobernuaren oinarri. Kate bereko aurrera bide da orduko eta oraingo Euskadi. Arrotasunez, deitzen ditut orduko lehendakari eta sailburuak gure ondora euren indarra guretzat lagungarri egiteko. Lehendakariaren esanetan demokrazia eta eskatasuna autogobernuaren sinonimoak dira.